Egunon, gaur maiatzaren 27an esan genezake behingoagatik lab sindikatuak hartutako hitza eta erronka bete-bete dituela. Gaur da eguna, non da Gipuzkoako egurgintzako hitzarmena bizi berritzeko akordioa sinatu dugun. Bazen garaia urte asko, 71 urte lab sindikatuak erronka hau hartu zuenetik. Sektoreko langilegoari galdetu, entzun, aztertu, eztabaidatu eta sektoreko langile ordezkari guzti hauekin bide bat hasi genuenetik. Ez da bide erresa izan, baina guzti honek badu bere emaitza. Eta da, behingoagatik datozen 4 urtetarako sinatu dugun herrialdeko hitzarmena. Herrialdeko hitzarmen hau, nun eta sektoreko langile guztientzako baldintza minimo izango den, soldata minimoak 45,7 igoko diren, bertako artikulatu guztia gaur egungo legedira gerturatuko den, eta nola ez, eta zergatik ez, garaipen baden. Garaipen bat, nun eta 21 urtean batzuen interesen araberako utxune batengatik bertan bera gelditu zen guzti honen lanketa, guk geuk errotik panorama aldatu nahi izan dugu eta emandako hitza bete. Beraz, zorionak denoi, zorionak hemen atzean ditudan ordezkari guztiei, eta zorionak sektoreko langilegoari beraien lanbaldintzak benetan duindu egingo direlako behingoagatik 21 urte eta gero. Beraz, joango gara guzti honen gainean jarraipena egiten, eta guk bere horretan jarraituko dugu. Lanean, eta nola ez, eta zergatik ez esan, langile guztioi honen inguruko laguntza ematen. Eutsi horri, eta hau pazuek. Ega, heldu!